Venga, otro no. Otro sube. Ze ondo aitzaten, oso ondo aitzaten. Venga. Hori. Ondo. Venga, alde batetik joan eta bestetik etorri. Venga, ederki. Oso ondo. Primera. Venga. Ya. Venga. Txanda eman berri dutute ikarri, eta zuek ere lehenengo jaso eta gero berriro jarri. Baina jarro eartea izate. Venga, haupa. Venga, azkena jasotzean urrengoa ja jartzen hasi. Venga, lie, jartzen orain. Hori da, bale, txukun jarri, tartearekin. Mira da asko geratuko dira, zaskinan, zaskinen, ontarran. Bai, bueno. Eta ireu. Venga, hartu eta erdiko zaskira. Ez dut ondo ulertu nik orduan. Venga, hori da. Aurrean, jasotzeke. Aurrean dagoen hori. Oso ondo. Venga, primeran. Venga, azkeneko bat. Oso ondo. Aupa, oso ondo. Venga, ederki. Venga, eta orain jartzera. Aupa. Venga, aupa. Zuzeneko trena, triki-traka, zubiti barrena. Triki-traka, martuteneko trena. Triki-traka, zubiti barrena.